Ongi etorri berandu egira, Kataluniako hauteskundeetan Ziuk lortu du eserleku gehien, baina boto asko galdu ditu. Horrek bertan bera utz dezake Artur Masek azken hilabeteotan hartu duen norabide independentista. Bai, ala da, Gorka, Masen azken adierazpenek aditzera eman dute kikilduta dagoela jasan duen boto galera ikaragarria dela eta. Unai, jode, ze bideoklase zen hori? Ba, Artur Mas kikilduta. Tira, hau programa serioa da, eta gure ikusentzuleek merezi dute Masen benetako adierazpenak ikusi eta entzutea. Ba bai, arrazoi zenuen, hor bai, hor ondo hitz egin du. Niri, olio ipurdia jarri zaitu.